Kirol osasunaren txokoan, jarduera fisikoa egiten hasi aurretik eta egin ostean, luzaketa eta beroketa ariketak egiteak duen garrantziaz hitz egingo dugu. Ariketa fisikoa egiten hasterako, gorputza martxan jartzeko egin behar ditugu berotze ariketak. Iñaki Arratibelek azaldu dizkigu beroketa ariketen gakoak. Beroketa eta lehendabizi plantatu beharko nuke zer esan nahi duen beroketa. Jendeak bai egia da ez duela ondo ulertzen zertarako berotu. Beroketa ez du esan nahi. Edo izerriz, hasi behar dela, ez du zergatik esan nahi, behar? Nahi balin bau, eta seguraski ondo egiten balin bada izerri pixka botatzen azten da, baina bai esan nahi du gure gorputza martxan jartzen dela. Hori esan nahi du beroketa. Hori beroketa batek eskatzen du, gure muskulua mugitu behar diala, gure tendoiak berotu egin behar diala, gure artikulazioak mugitzen hasi behar diala. Guk atxeden egoeratik joten garenean, eta are gehiago, nolabait asko eskatzen dugunean, eta asko eskatzen dugu, esaten esan nahi dut, edo biziketan aldapagora, edo korrika hasten gehala. Orduan gure tendoiak gogortuta bezala daude, gure muskulua hotza dago, eta fizikaren legeak diona, hotza dagoen guztia uzkurtuta dago. Orduan behar duena da, biziketan lajartzia. Hori izango litzake, beroketaren lehenengo fasea. Eta gero, bigarrena, kirolaren arabera, pulsazioak martxan jarri behar direla. Horrez edo, bihotzak bere pulsazioak hilo egin behar ditu, hilo eta jetxi. Noiz behin, gero hasten garenean, gure sistema guztia, pixkat ja nolabait martxan jarrita dagoenean. Zer esanik ez, ba, mendiko lasterketan irtera vertikal bat egiten denean, edo txirrindularik atera eta handik gutxira, ba, kilometro batean askotan aldapa bat dagoela, askotan, hemen golazterketak eta mediko bezala kotxean junda, ba, ikusten da nola hemendik alegia ateratzekon jaldapa badaon. Eta jendea atzean gatzen dela hasiera hortan itxota dijoalako, zerratik, zehorezi ez du lako ondo berotu. Orduan, beroketak eskatzen du horrek. Orduan, zenen arabera, gero ikusi beharko du, zer eta nola hasiko gean lasterketa edo karrera egiten. Oso bortitzak, oso azkarrak hasten direnak, beroketa gehiago edo hobeagoa eskatzen dute. Gero, korrisua, beroketa moduan, azten badin bagea, 5 kilometro ja trotatzen, bueno, segurazki horrek behar duna bakarrik, mugimendu batzuk, gure artikulazioak eta berotzeko. Lesioak ekiditeko ondo berotzea ezinbestekoa da. Nola berotu behar dugun azaldu digu Arratibel medikuak. Beroketa ariketak egiteko jarraibide batzuk ere azaldu dizkigu. Gu berotu behar dugu mugitzen. Ez dugu berotu behar, eta gero beste, ez dugu luzaketari buruz hitz egin, ez dugu berotu behar gauzak luzatuz. Lehen esan dudan bezala, muskuluak eta tendoiak hotzak baldin badaude, ezin dugu nahi da momentun da bapatean asko luzatu. Orduan, eta jendeak kirolen munduan dabilena, ezautzen den estretxin bezala, dala luzatu, tendoia, muskulua, berro nola, noraino, minaz, hoi ez da egin behar berotu aurretik. Beroketarako egin behar dituguna da, mugitzen, askotan hasi behar geha, edozein, hanka bat, adibidez, aurre atzea mugitzen, pixkanaka, mugimenduaren arkua txikia izan behar du, eta ero, pixkanaka, arku hori zabaltzen joan, nolabait erresistentziarik sentitzen ez dugun bitartean. Lehen da bizion ondo berotu. Bat, hoi da, beroketa orokor bat. Ze, korretzeak balin bagoaz, saskibaloi asko balin bagaude, sorbalda, besoa eta mugitu behar da, artikulazioa mugitu behar dira, baino gero, norberak berotu behar du, bere puntu haulenak. Norbera badakigu, zer lesionatzen zaigun, zer kargatzen zaigun, egiten dugun bat. Ba, hortan, gehiago aparte. Horregatik, nik beti esatet, beroketa nolabe bizatitan banatu behar dela. Beroketa orokor bat, eta beroketa individual bat. Norberak jakin behar duzetan. Horkatila beti arazoa daukatela? Horkatila ondo berotu beharkoet, ondo indartu beharkoet. Nolabait gerrila kargatzen zaitela? Gerrilan inzidentzi pixkadizuekin. Sorbalda kargatzen zaitela? Sorbaldan inzidentzi pixkadizuekin. Kontuan hartuta beroketa orokorra. Hori egin ondoren, norbaitek lesio konkretu bat duen bako, orduan bai egin dezake beste luzaketa hori. Eta gero, hori bukatu ondoren, ja, kardiobaskularra deitzen diguna. Hasi behar da, bihotza eta martxan jartzen orduan, batzutan trote batzuk lehendabizi, kirol batzuetan eskatzen duna da, esprin batzuk egitea, progresibo batzuk, pixkanaka, eta komenia, norbaitek lau bost minutuko beroketa baten, pulsatziak momentu baten 150, 160 jartzen balen bau, ez da agortuko, gero partidu bateako edo esfortzu bateako, gero
berriro, beti gelditu, itzulia jendi, baina gero azten garenean beti errestasun gehiagoarekin hasiko gara, eta hoi da, beroketaren helburua. Beroketa ariketak bakarrik ez. Luzaketa ariketak ongi egiten jakitea ere, beharrezko du jarduera fisikoa egiten duenak. Kirol jarduera bat egin ostean, nola luzatu behar den ere, azaldu digu Iñaki Arratibelek. Luzaketa norberak lesio edo arazo konkretu batzu badin baitu, berotu ondoren, horren sa du, atal hori, dema dezagun, kuadrizesen, gainkarrak izan ditula, edo belaunako tendoian. Ondo berotu ondoren, esan duan bezala, mugimendu txikikin, pixkanaka moituz, hori egin ondoren, ez dago gaizki, luzaketa, tensioan jarri, luzatu pixkanaka, hori egitea ez dago gaizki. Bereziki, eta orokorrean esan da, luzatu behar da ondo, esfortzua ariketa egin ondoren. Bukaeran, edozein, esfortzu edozein kirol egin dugunean, gainkargak sortzen dira. Korrika daudenean, edo gure kuadrizesa, gure iztarra, edo iskiotibialak, iztarren atzekaldea, edo gemeloak, eta bar. Hortan, beruak daudenez ez daukagu arazoik, eta orduan suabe-suabe tensatu. Nola? Tensio puntua, molesti puntua daukagun hortaraino, hor, eutxi pixkat, segundu pare baten mantendu, eta utzi. Eta pixkat. Zein da horren helburua? Esan duan bezala, hor dauden gainkarrak sortu diren arazoak jarduera fisikoa egiteagatik nolabait erlajatzea. Eta sistema oso ona da hortara. Beroketa eta luzaketa ariketez aritu gara gaurkoan. Askotan alde batera uzten diren ariketak izan daitezke, baina jarduera fisikoa egoki egiteko eta lesioak ekiditeko ariketa garrantzitsuak direla ikusi dugu gaurkoan. Sasoi betean jartzeko gaurko ere ikasle funtsezkoa izan da. Txirrindulariak izango dira gaurko protagonista. Bizikleta gainean ibiltzen diren gaztetxoak eta hauen inguruan ibiltzen direnak ezagutuko ditugu gaurkoan. Horretarako, Caja Rural Bidebide taldeko eta Oriako txirrindulari eskolako kideekin izan gara. Beraiek azaldu digute txirrindularitza nola bizi duten. Kirol soila baino gehiago da txirrindularitza. Neretzako txirrindularitza da bizitzeko modu bat. Alegia ezin naiz etxean bizikletan inguruan eta azire bai eta orain gero etorkizunean ere pixka bat nik beti ibili izan naiz bizikletaren munduan. Orduan pixka bat hola labur bilduta niretzako da bizitzeko modu bat. Lehenengo gauza behar dena da aktitudia. Hau da, bizikleta gustatu egin behar zaizu. Bizikleta da txirrindularitza da kirol bat. Ordu asko eskatzen dituna, sakrifizio asko egin behar dezuna, orduan zenbait faktore bilduta garrantzitsuna izango nuke aktitudia, gogua, bizikletarako gogua izatea. Hori da ezinbestekua gainontzeko guztia atzati datorren guztia aurrera eramateko. Txirrindulari bezala, bagian, bizitzarako behar dian baliabideak eman dizkit bizikletak. Lana egin behar dela, eta azkenean ere bizitza honetan ere zerbait lortu nahi baldin bezu lan egite ezinbestekua da. Esfortzuarena, sakrifizioarena, talde lanean aitzearena, erronka batzuk markatzeko balio dizuna, bai txirrindulari izanean eta baita ere gero bizitza mailan ere bai. Eta orain, zuzendari entrenatzaileek paperetik begirauta, bagian nik ikasi duten guztia transmititu nahi diet nire txirrindulariei. Mutien arrobia kopuru aldetikan asko gutxitu da gure garaitikan honea. Eta nesketan are gehiago ez. Orduan, iruditzen zaidala momentua, azpiko mailetan lan egin behar den momentua da. Eta azpiko maileak esaten detenean da, ikastetxe mailan egin behar den lana. Ba, 8 urteekin egin behar den lan bat. Ze beko mailetan lanian ez pagea hasten, gora oso gutxi etorriko dira. Eta momentu honetan hori da, nik usteet, bihar gehien hor daukagula, beko mailetan lan egitea. Bona, behar nik bi papera betetzen ditut, zuzendari eta entrenatzailearena. Bi funtzio erabat desberdina dira.
zuzendari funtzioak izaten dira neskei egutegi bat markatu, egutegi bat egin, beraiekin karreretara joan, karrerak planteatu, txirrindulari izateko ze gauzak ikasi behar dian, eta gero entrenatzailearen kasuan da astean egiten diren entrenamintuak programatu, asteburuan karrerarik ez palin badago taldeko entrenamintua antolatu, eta gero egutegi bat planifikatu. Caja Rural Bidebide taldeak Gipuzkoako emakumezko txirrindulariak batzen ditu. Emakumezkoen talde batek nola funtzionatzen duen azaldu digu Aino Artolazabal taldeko zuzendariak. Elkartia daka lehendakari bat eta pixka bat berak egiten duen funtzioak di alde batetik dirua edo esponsorrak bilatu daukagun egutegia egin ahal izateko. Eta gero beste alde batetik federazioko idatziak edo lizentziak edo izen ematiak guazen esatea. Lehendakaria noen jarraian ere, edo jarraian edo badaude gero zuzendari moduan ibiltzen gera bai emaitz eta bai biok, eta entrenatzaile funtziotan ni ibiltzen naiz. Eta gero pixka bat da gurasoen papera, ez? Gurasoak azkenean txirrindulariak dazkagu, Gipuzkoa guztiko txirrindulariak, eta hauek desplazatu behar ditugu karreretara. Ordu pixka bat gurasoen funtzioa izaten da txirrindulari hauek karreretara eramatea. Dazkagu 8 kadete eta 2 juvenil. Gipuzko batentzako oso gutxi da. Kontutan hartu guain dela urte batzuk, 21 urte, Gipuzko mailan agian 100 neska moituko genitu. Eta guain moitzen egean adia 12-13 neska ez daude gehiago, orduan gutxi. Normalian txirrindularitza aukeratzen du neskak badaki noa datorren, orduan lan hori errestu egiten dizu. Agian lan zailena izaten da karreretara jute geanean eta sufrimendu puntu hori nola transmititu araziezun edo nola erakusten diozun hori ere ikasi egin behar dela eramaten. Baina bestela lana ez da, gehien bat agian izango da egutegi antolatzea, karreretara nola antolatuko deu, nola eramango ditugun, kanpora jutegian nola egin antolaketa, nola eramango ditugun neskak, ze mekaniko masajistarekin kontatu behar dugu, ze printzipio zemengo karreretako ez daukagu ez mekaniko eta ez masajistarik. Kanpora jutegian itzulin bat edo korritzea, orduan bai. Mailetan berdintxu moitzegea eta goi mailara begiratutaren nik esan dezaket bai nesketan eta bai mutietan batez ere struktura aldetikan egitura aldaketekan parekatua dagola. Agian diferentzia handia dago da infraestrukturatan. Alegia mutila afizionatu mutil talde bat moituko balitu edo ukiko balituzke hiru kotxe eta bi furgoneta, nesken kasuan hitz egiten nahi gea kotxe bat edo gehienez kotxea eta furgoneta. Agian infraestrukturan eta diru mailan ekonomikoki egongo da aldaketa handina. Ezkorrez ez dut izan nahi. Nesketan ez dut ondo ikusten, eta leheno aipatu duten bezala ikastetxe mailan hasi behar gea lana egiten, hemendikan urte batzuta neskak goiko mailetan eukiala izateko. Gure helburua markatu denutako helburutako bat da aurten ikastetxe mailetan hasiko gehala neskekin lan egiten, eta agian datozen urte hauetan erengo deuna jasoko deu emaitza hemendikan 5 urtea bai, lehenago ez. Emakumeen taldea osatzen duen txirrindularietako bat Eukene Larrarte da. Duela hilabete batzuk hasi zen bizikletan ibiltzen. Txirrindularitza munduan nola hasi zen eta bere lehenengo lasterketak nola prestatzen ari den azaldu digu. Bueno, ni berez futboleko atezaina nintzen, baina bueno, aitakin hasi nintzen ibiltzen, da aita ikusten, da azkenen hasi nintzen ibiltzen. Eta gustu hartu nion, da Naia Dominguezek izan zian kajarur altzeola da hasi nintzen, da animatuta ekipo osatzen ditu. Futbola guztu hasi nintzen, da bueno, hasieran dizka gutxi ginen, da guztua baino aspertu nintzen azkenen atezaina altzela, da zea,
txirrindularitza satisfakzio bat emate zian, ba, futbolak ez ziten amate. Txirrindularitzan, ba, 6 hilabete hola, jungo naiz. Txirrindularitza denbora asko eskaini bat zaio, futbolai baino gehiago noski. Eta, bueno, ba, astean, ba, 6 egun gutxinez bai. Egun ba, deskantzatu, osua begoin, baino, ba, egunean batzutan ordu bete, beste batzutan bi ordu, o beste batzutan igual hiru ordu, baino, segun. Egunean 6 egun, oza, astean 6 egun gutxinez bai. Esamina, baino, ba, lehenago hasi ikasten, ba, gauzak egunean eman, saiatu maten, gero bestela gauzak ez pilatzeko, ze, bueno, ikasketa garrantzitsugo dira, baino, ematea da, opik batea. Ba, nik uste karaktera katela, da, bueno, ba, erabiltze ba, nik uste, ba, gauza saiatuz geho, da, burun sartu ez geho gauza nahetela hain, ba, saiatuz geho lortuko tela. Makume txirrindularitza gizonezko ekin konparatuta zailagoa da, da, etorkizu nahi behi da, ba, ez dakitze pasakoa, nuain bai, Espainiko txapelketa hartu genuzkan, da, bi edola ja suspenditu bie, baina, bueno, gu geha etorkizuna, osak, saiatuko geha liketa hobe nahiten. Nengo, ez dakit, ni lehenengo ikuste karreran bat irabazten hola, eta gero ja, ba, etorkizuna bida, ba, kampeonat, Espainiko kampeonatu batzutan. No, ba, astelenen normalen suabe egiten dugu, ze aste burun karrera izaten dugu, eta aste arte, ma, karretera hola atatzea bi ordu eta erdi. Aste azkenen, ba, guain arte pista jungea, ze pista pretemporada bezala erabili dugu, baina bestela de baita entrenamentu fuerte bat iteko. Ostegunen lasaixo, eta ostiralen pixka gehiago, baina segun. Ba, lan bat emain bauku karrera ostiralen isoa bago, hori gande emain bauku ba, lan bat emain bauku, eta azte burun ba, karrera izate dugu. Gimnazioa erabili genuen, gimnazioa hoen nien ez juten, pretemporadan erabili genuen batez ere, eta normalen karreteran entrenatze dugu, rodillo o pista. Karretera ba, Tolosa nahiko aukera hauzke dugu, eta jutega ba, zaldibi aldea, o Lizartza aldeare jutegea. Biagona aldeare jutea, normalen ba, karretera azarretiko lagiltzea. Segun ze karretera, baina adibidez zaldibia biden ez da kotxe asko duten da, ez da oso peligrosa izaten, baina arriskutsuna errin ze arribiltzea da, ze kotxeek edo zelekutatik atatzen zaizkizu, eta hoi da arriskutsuna bat ez. Bizikleta dakana da, ba, zuk entrenatzezula eta aero progresio ikusitezula. Orduan horre satisfakzio bat emateizu eta motivazio bat, orduan zuk lana ite batzu, gero erantzunak etorriko ja. Arantxa Garikano taldeko beste txirrindulari bat da. Anaiak bultzatuta hasi zen txirrindularitzan. Berak azaldu digu txirrindularitza praktikatzeko zein baliabide behar diren. Egia esan hasi nintzen nire nahi hasi zarako. Osa, beti zion beha insistitzen nire eta iusteko eta zetala, baina nire eta kexate zion peligroso zela eta hola, eta azkenen utzi zion eta ni behakin batean hasi nintzen gogokin. Hasi nintzen nintzen bigarren urteko alebina. Eta gizien bat dute, amaika hola. Txiki-txikitan igual gutxi deporte hola egiten nuen, jende gehiena bezala, gero atletismo nasi nintzen, eta hasieran egiten nituen atletismo eta txirrindularitza batea, baina txikitan, oza, neskak asko inoiz ez gehatea, hola, beti konpetitze genuen beste batek danik, eta hoi azkenen hona izan da gustatze, beti pikeo genuka gombin arten, eta progresioa, ba, txikitan errexazan zen, kasi inorek ez zuen entrenatzen, baina oan ja gehiago notatzen dira joan zeinek entrenatzen eta zeinek ez da, azkenen progresio hortan nota ditean. Oantxe hortan ez dakit, eske, lehenengo urteko kadetea naiz, eta neskan karrera eta oza, pistan bakarrik egin dugu, orduan ez dakit, apirilean astea, orduan ikusikoa, baina espero et, entrenatuta hola berzio zio ondo itean. Hombre, nahiko, ikusi nahiko, pues ondo, baina beti izate dugu entrenadorak, oza, entrenatze bazu ez da hola sekreto ikasik ez, nik entrenatuko ondo eta espero et, a ber, ondo jokean. Pues, bizikletan ibiltzeko behazu pues, bizikleta bat, normala bezala. Gero ekipazioa, ekipoak emateuna, kaskoa eta hola, bai guri aurten ekipoak emateguna, kalazko zapatiak dala, eta gero bai behazu pues, ibiltzeko goa eta hola. Gustatik bartza izo. Da karbonozkoa, finarelo bat, bastante txikia, zenien aizo soltua. Eta garantzia handia daukat bizikletak, osea, diferentzia handia dago izatea karbonozkoa o aluminizkoa. Ze hilotzen eta hori asko notatzea. Azkenen preziok hilotzeia asko karbonozkoetan, ze kriston diferentzia izatea. Nik aurten daukat kajarroaleko arropa eman digutena, oan ikan dena ez digutela eman, baina daukauna. Gero kaskoa bai eman digute, betaurrekoke bai, guantek taulea bai, zapatillak jarrizkigu merkego bezala osteko, erosin ditutela. De bai oso onak, erdi prezio jarrizkigu, gero bai eman dizkigu ekipoko zapatia batzuk kaleako dianak,
eta arropa gai eman gehiago dain ez dakin izan dikan. Izango ere bai ekipazio luzea, bai motxau kaula. Oso garestia. Osa, nahi bat zuerosi gamaz tope dauna beti garestia izangoa. Fijatze bat zea igual profesionalan bizikletatan igual 10.000 euro bali eskizu. Gizonezkoen kasuan, Oriako txirrindulari eskolak egiten du lan gaztetxoekin. 30 urte daramatza, Tolosako gaztetxoak txirrindularitza mundura gerturatzen. Aitor Aiertzak azaldu digu taldeak nola funtzionatzen duen. Oriako txirrindulari eskola sortu zen 1985. Aurretik zeon beste klub batzu zeuden, Tolosa Klub de Futbol, Ziklos Bionak, beste klub batzu zian txirrindularitza ematen zuenak, baina Oriako 1985 azalta. Nik usteet mantendu itiala, eta pixkat gora jundala. Bueno, baindala urte batzuk, indurain epokartan, orduan izan zen buhun ikeragarri bat, gure pasazan jetxin zen pixka bat, baina gure baiara hau mantendu ite, deu. Guztua gaude. Bueno, hemen eskolan, aztegia 11-12 urtetik, eta aukera dakate eskola bezala 18 urte arte, gero daukagu konbenio bat Andoaingo eskola, Goierriko eskola eta Oriako eskolak afezionatun talde bat dakau eta afezionatutane aukera ematen zaie. Baina bueno, aukera ematen zaie serio jarrai nahi du nahi eta ibili nahi du nahi. Guk eskolako zea hartu genuen mandala urte gutxi gizan, guraso bat zuz hartu ginen, eta guain hasi geha astean zehar bi egunetan gelditzen geha txikikin. Txikik deitzen dut 11, 12, 13, 14 urtekoak. Bi egunetan gehatze geha asten, Usabalen poligonon, bueno, entrenatzeko pixka bat, eta gero hasi bukaran lasterketa ekiue. Gero jazarrago, kadetek eta juniorrak, beraiek entrenatzeue, bere kontua, konbenio badakau BPX zentro teknifikazioekin, entrenamentu jartze izkie, gero zuzendarik alduenen entrenamentu bat taldeko aiteie, eta gero martxon astea temporada, aurretik, bi oiru astea aurretik, entrenamentu batzuk itetxu edenak talde osoa, eta gero ja martxoti aurrea, aldan modun. Gehien bat, girona jartzea, mutilekin, mutilneskakin girona mantentzea. Talde lana erakustea, eta kirol bat dala hau bizitza beha bezala, ez? Lana egin behar dala emaitza lortzeko. Hemen ez du lainok zeoparitzen, bizitza nala da, denen nala da, lana egin behar da emaitza lortzeko, eta gehien bat hori erakutsi, ez? Gurasoen lana ezinbestekoa da. Zerati, guke bai antolatzen ditugu hemen Tolosaldean lasterketa mordoska bat, eta gurasoen lana ezinbestekoa da. Gero, temporadan zehar, karrera eta emateko gurasoen laguntza de bai behar da, zerati, kotxek eta behar dira biziketak emateko. Zuzendari jartzen ditu horra arauak, bea da talde lana egiten duna, eta guraso daude hor esku bat botatzeko. Kirol bat dala, kanpon egiten dana, herri pila bat ezagutzen diana, naturan, eguraldi honekin naturan oso ondo dago, eta hoi gehien bat, ez? Eta gero, txikitati, esportzuko hoi, gero maitza dauzkala, eta hoi gehien bat. Taldeko arduradunek lan handia egiten dute, baina txirrindulariek egunero egiten duten lana ere ezinbesteko da, noski. Taldeko txirrindulariekin ere izan gara. Txirrindularitza mundua nola ikusten duten, azaldu ditugute hauek. Ezin nintzen Benjamin garaien hola eta temporada nahiz eta leheno beste kirol batzukin in, gehienago gustatzen zitzaitena txirrindularitza zen, eta aurten ja azkenen erabaki txirrindularitza bakarrik egitea, eta gehienago gustatzen zaitelako batez horretik. Ez dakit, barrun pelotoieko giroa, talde barrun sortzen giroi, eta gero karrera azkanpo eta askotan gauza diferentekiteko eta gelditze gana, eta giroa, ambientea. Benjaminetan hasi nintzen, Benjaminetako biharren urten, eta momentu garai hortan, ekipoko illa inorretze hon, eta normalen ekipoko bakarra nintzen, nire katerin, eta Benjaminetan eta irabaztea lortzen nun, bastante karrera,
Ta bueno, lehenengo urteko hasanen kategori bakoitzekon ba emaitzak askartxoko beintzat postu batzuk atzeago. Oia bigarren urtekoa izan naizenen ta aurten de bai, pues ja emaitza hobesiok ta karreak irabaztea aiatu naiz. Bueno, azkenen batek irabazi hau bakarrik, ezta? Hoi ja kirol guztietan pasatzea, futboleko kasun bi taldetatik bakarra bate, baina bueno, txerrendularitzan igual geixo, korredore goio bate atzera alako, eta bueno, ez dela, karrera asko daude, egos bine irazteko. Kadete maian taula talde lan asko dez, taiten, respetatu itegea elkarren arten, eta bueno, zehose garrantzitsua o kompetitu behar den, ba, igual batentzat lana egingo dugu, baina bueno, normalen karrera doan einen bakoitzak bazkan indarrekin horrekin jolazteu, gure kate hori mintzat. Bueno, ba, egia txerrendularitzak bastante denbo kentzula denbora liurretik eta launekin eta oteko, eta bueno, baina azkenen gustatzea zaizu guztu aitezu eta egozein lekutatik ateatzezu denboa, nahi bazu. Bueno, ba, oraingoz afizionatu maila arte bastante garbi dago. Bueno, ba, bastante baliabide askau. Juveniletaino horiako txerrendulari eskola honetan egon dezakeu, eta gero ja afizionatutan beste talde bateago jun beharkot. Bestela ez baet bilatzen taldeik de badakat aukera independenteki korritzeko bakarrik ekipo gabe. O gero ja gaur egun ja profesional maila pasatzeko eta bastante zaiago. Ametsa, azkenen denen ametsa profesionalizatea, ez da, baina bueno, haindikan pausoz pauso eta gauzak ondo bai joazte, pues, gero ez da urruti baiatuko da. Lasterketa egun bat, bueno, batez asko aldatzea ere bai goizen eukik lasterketa bat txalden, ni pertsonalki goizen nahi izatenet, baina bueno, hoi norrean araberako izatea, normalian hiru ordu lehenago jate dugu, bazkaldu gozaldu den alakoa. Pare bat ordu lehenago lokalen gelditze bat, eta enak taldeen batea jun, herria, lasterketan lekua, eta dana batera. Batzuk os mania ondi egukitze ditu, pasta, ez da nik uste danetik jatea pasta ondoa, baina nik garrantzia ondi bat jo bezperan jateko hai. Batzuk aurretik, goi, nik uste norbean. Aurrenengo hauza jantzi, bizikletak, dena itxuroso pixkat itxura eman, eta nik uste direktoreakin bigitz, pixkal berotu, eta gero azkenengo 20 minutu faltan azkenengo direktorian agindu jaso, eta karrega. Zehose berezia, ez dakit, baina probat ez duenak ez du bizituko argi dago, baina nik uste jende asko, oza, disfrutatzeko gauza dela. Sufritu, baina era beren disfrutatzeko. Denetik pixkat, ez dakit, ez zertan destakatzen ez duen oitakoa, baina bueno, aldeuna ideon oitakoa. Oso na, nik uste oso garrantzitsua da gaina hoi, ze talde giro txar baten, azkenen gauzak baina ez diaterako. Ordu nik uste elkarren laguntzakin da elkarren gironakin gauzak beti betatako jala. Txirrendularitza munduan, zuzendari, entrenatzaile, mekanikari, denen lana da garrantzitsua lasterketa batean. Masaje malen lana ere ezinbesteko da noski. Masaje malearen lana nolako den ere ezagutu nahi izan dugu. Karreratan juten ganen lana egile esan ia hogeita lau ordutakoa da. Ze goizen goize jekitzen ganen, ba, prestatu behar da bai abituaiamentoa deitzen zaiona dela, ba, txirrindularik bere karreran jaten duten jana prestatu, bidoiak eta urak eta dena prest eukitzen horire prest eukitzen behar da, eta gero bueno, ba, karreran bitarten abituaiamentoa ematea juten geha, masajista geanak, eta gero ja, karrera amaitzen, ba, ordun hasten dira masajeak eta ba, denetatik pixkat itxe. Lasterketa bat eta gero masaje oso osoa izaten da, aurre pitxin bate deskargatzea eta pitxin bate oksigenatzea muskulatura. Ez da lan oso spezifikoetan orokorren. Igual egie da, ba, buelta pixkal luzeak dianen, egun bateo bi oirukoa danen ez, baina igual aste betetik gora dihoaztenak bai txirrendulari batek edo bestek bai egiten, bueno, aber, lesiok edo. Ja sobrekarga batzuk eta asten, ateratzen asten dira eta orduan bai igual tratamendu zehatzagoen behar da, baina bestela orokorren soltatu pitxin bat eta listo. Nahiko harreman ez du esortzen da, zegi da, masajeko momentun
masajista, fisioterapeuta lanaz aparte, erdi psikologo lanak egiten dituzu, egia da, behin eguna amaitzean eta hola, pues, bakarrean nola jundan azaltzen zue, behin ba, ze sentsazio izan dituen, eta nola juntzaien, eta egia esan momentu hoi, nola dan txirrindulariekin bakarri zauden momentu hoi, bai da momentu ba, intimo xegoa, eta bai, aprobetxatzen gala txirrindulari ba, pitxin bat soltatzeko. Honena, niretzako taldeen sortzen den giroi. Azkenen egun asko kanpoan pasatzen behar dituzunen alako familia giro bat sortzen dela eta hoxe ematen denetzako gobena. Bueno, etxetik kanpo zaudelako eta kilometro asko dituzuko txen, egizan oituta egon behar zaude, oitu egiten zea karreteran ordu asko pasatzen eta kilometro asko egiten. Jende asko presenten du, jo, ze ondo ba, honea zoaz, bestea zoaz. Egi esan azkenen berdin du, o Italia, edo Frantzia, o no, ja, edo mentxe bertan ezakin nola juteare. Azkenen lanera zoaz eta kotxez ikusten dezunea apurrez disfrutatzez ez, baina, bueno, bai, egi esan txarrenak izan lehike ordu asko kotxean sartuta dut zer. Txirrindularitza mundua ikuspegi ezberdinetatik ikusten duten kirolariak ezagutu ditugu gaurkoan. Bakoitzak bere aldetik kirolonen alde lanean jarraituko du. Pedalei eraginez edo pedalei eragiten dietenei lagunduz.